Ana naiz eta Mercedarias ikastetxetik nator. Eta aurkeztuko dizuet, arazo egoera batetik abiatuta unitate didaktiko bat. DBH-ko laugarren mailan lantzen dugu hau, fisika eta kimika ikasgaian, eta gaia indar eta presioa fluidoetan da. Gutxi gora bera, 20 saio behar dira unitate didaktiko hau gauzatzeko, eta zergatik unitate didaktiko hau. Momentu batean konturatu ginen, lehen hezkuntzako lehenengo mailan eta DBH-ko laugarren mailan jorratu behar genituen bi gai erlazionatuta zeudela. Lehenengo mailan lantzen zituzten naturako elementuak, ura, airea, lurra, sua, eta laugarren mailan fluidoak landu behar genituen. Eta justu fluidoetan lantzen genituenean, ura eta aireari buruz pilo hitz egiten genuen. Beraz, planteatu genuena izan zen, behitu, DBH-ko laugarren mailan prestatuko dugu esperimentu tailer bat lehen hezkuntzako lehenengo mailako ikasleekin egiteko. Eta horrela egin genuen, tailerra lehen izen zen naturako elementuak, laugarren mailako ikasleek prestatzen dute tailerra, eta gero lehen hezkuntzako umeekin egiten genuen. Horrela ikusten da, laugarren mailako ikasleak, lehen hezkuntzako lehenengo mailako ikasleak. Helburu nagusia da esperimentuen bidez ikastea. Bai laugarren mailan, bai lehen hezkuntzako lehenengo mailan. Guk laugarren mailan ikasgaia lantzeko egiten dugu lan laborategian. Laborategian gaude egunero. Laborategira ere eramaten ditugu portatil batzuk, eta horrela informazioa bilatu behar badugu, eskuragarri dauzkagu. Eta hasieran esperimentuak lantzen dira talde handian. Normalean irakasleak egiten ditu. Baina ikasle batzuk ere proposatzen dute, nik egingo dute esperimentu hau primeran. Eta beraz, igual egiten dut nik esperimentua guztien aurrean, eta haiek hasi behar dira hipotesiak planteatzen eta zergatiak asmatzen. Lehenengo esperimentuetan igual pizkat galduta daude, baina gero erlazionatuta daudenez bata bestearekin hasieran hasten dira asmatzen eta arrazoi onak aurkitzen. Horrela, ikasteko prozesua ere barneratzen dute. Eta esperimentu guzti horiek haiek deskribatu beharko dituzte. Laborategian egiten ditugu, baina gero etxera joan behar dira eta txantilloi bat erabiliz deskribatu esperimentua eta zati garrantzitsuena da deskribatzea erabilitako fizikako kontzeptuak. Kontzeptu berriak batez ere eta ekuazio berriak. Gero, DBH-ko laugarren mailan landutako esperimentuen artean batzuk aukeratzen ditugu eta prestatzen dugu umeekin egingo diren esperimentu bilduma. Ikasleek planifikatutako eta gidatutako ekintza bat da. Haiek planifikatu behar dute tailerra. Haiek erabaki behar dute zenbat txoko behar diren, zenbat denbora beharko duten esperimentu bakoitza egiteko, nola mugituko diren umeak txoko batetik bestera, nola kontatuko dieten esperimentuak, ze nolako materiala beharko dute, igual aurkezpen bat beharko dute, gero egin eta gero pixkat azalpenak era grafiko batean erakusteko edo esperimentu horrek aplikazioak baldin badauzka naturan edo itsasontzien flotagarritasunean edo argazki batzuk erakutsi umeek hobetu lertzeko, hobetu ikusteko. Eta,
maila ezberdinen arteko elkarlana bultzatzea interesgarria iruditzen zaigu, hemen badaukagu alfa eta omega, ze da derrigorrezko hezkuntzaren hasiera eta bukaera, eta IKT erabiltzen dira pilo taldeka lan egiten dutelako. Laborategian umeekin lan egiteko ezin daukagu lekurik 3-4 txoko baino gehiago izateko, beraz normalean DBH-ko 2. mailako ikasleak antolatzen dira 3-4 taldetan eta haien artean partekatu behar dute esperimentuen deskribapenak, aurkezpenak, haiek ere prestatzen dituzte gero umeentzat ariketa xume bat haiek gero betetzeko, igual lauki batzuk betetzeko edo ebaluatzeko nola nola ulertu duten umeek azaldutakoa. Eta bueno, eginkizuna eta faseak, lehenengo fasean pixkat ja laburtu dut egin duguna. Pixkat azkarrago joateko, testu asko daukaten transparentzietan ez naiz geldituko, baina hau da txantilloia esperimentuak deskribatzeko. Oso garrantzitsua azken zati hau, fizikan oinarritutako azalpena, kontzeptu eta ekuazio berrien deskribapena. Hor, hizkuntza konpetentzia landu nahi dugu, azalpen hauek izan behar dira zehatzak, osoak, zuzenak, zorrotzak gara hau zuzentzen dugunean. Haiek ere egiten dute proiektu egunerokoa. Talde bakoitzean, egun bakoitzean batek deskribatzen du ze egin dute egun horretan, ze emaitzak lortu duten, ze egin dute txarto, ze egin dute ondo, eta ze hobekuntza aukerak ikusten dituzten. Gero, hau da, bigarren fasea. Gero, laugarren mailan, sakon aztertzen ditugu esperimentuak, baina esperimentu batzuk ezin diegu azaldu umeei, ze haiek ez dute ulertuko, beraz, aukeratzen ditugu ulergarriak, politak ikusgarriak direnak, eta deskribatzen ditugu beste era batean. Hemen parte hartu behar dute umeek, beraz, ekarri behar dute materialaren bat, bai, paperez egindako itsasontzi bat ekarri beharko dute, ez dakizein esperimentua egiteko, adibidez. Esperimentua egiten dugun bitartean, argi izan behar dugu, ze galdetuko diegu, ze erakutsiko diegu, ze gauzak egingo ditugun guk, laugarren mailako ikasleok, eta ze gauzak egingo dituzte haiek. Ze haiek ikutu eta egin behar dituzte esperimentuak, ez da bakarrik ikustea. Beraz, nola hartuko dute parte umeek ere. Hori diseinatzen da eta ere esperimentu bakoitzari buruz hiztegi txiki bat prestatzen da. Andereñoei emateko eta haiek lantzeko gelan. Ze hitz batzuk ezagutzen ez badituzte, igual ez dute ulertuko ondo gero esperimentua. Eta gero tailerra planifikatu. Gero, hurrengo pausoa da, tailerra gauzatu. Goaz laborategira eta egiten dira esperimentuak. Jarriko ditut, sartzen dira umeak, bakoitzak ekarri du bote bat bere izenarekin, hartzen dute, zer da barnean dagoena? Likidoa, ura, solidoa, lurra edo gaza, airea. Badaude 3 txoko. Erabaki zer den eta joan zure txokora. Joaten dira haien txokora, eta hasten gara, esperimentu batzuk egiten dira talde handian, eta beste batzuk txokoka. Beraz, hau adibidez, nola sartu arrautsa bat botila batean? Bueno, horpegiek guztia esaten dute. Nola puztu pusika bat botila baten barnean? Lastotxoak eta ere, hemen ja txokoka daude. Hor dago txoko bat, hemen beste bat, ikasleek erakusten diete aurkezpen batzuk, gero ulertzeko ze egiten ari diren, saiatzen ari dira zukua edaten, bi lastoekin, gero ateratzen dute lasto bat kanpoan, eta ezin dute edan.
horrelako esperimentuak. Nola mantentzen da edalontzi hori itxatzita kolarik gabe. Eta gero ikusten dugu aplikazio praktiko bat, bentosak. Printzipio fisiko bera da. Zergatik ez da erortzen ura, hemen dago ikasle batek, tentsio momentua jartzen, zer gertatuko da, askatzen badut etapa hau, askatzen du, eta nahiz eta urez beteta egon edalontzi hori ez da erortzen. Flotagarritasuna, daukagu arrautza hau ondoratzen da, beste horrek flotatuko du, eta hemen daukagu itxas gatza bota dute beste potean, eta erakusten diote itxas-ia, eta nola flotatzen duen jendea, hain ondo, beraz, erlazionatzen dute ere fenomeno naturalekin, edo tramankulu zehatzekin, eta hori flotagarritasuna, elementu batzuk flotatuko du edo ez? Bai, botatzen dugu, ez behitu, ondoratzen da. Eta gero guztiek eramandako itxasontziak sartzen zuten. Klipa flotatzen du, gainazal tentsioa. Airea lautza, ume bati erakusten badiozu edalontzi bat eta esatoen badiozu. Zer dago barnean, utzik dago. Ez, ulertu behar dute airea dagoela, zer den airea. Sartzen dugu buruz bera horrela uretan eta paperaz da bustitzen. Jaga zegoen beteta edalontzia, airez beteta zegoen. Beraz ulertzen dute airea dagoela, gure inguruan dagoela, zer den atmosfera. Ez da hutsa, da gauza bat. Eta horregatik pisatzen du. Eta horregatik beste esperimentuetan gauza batzuk gertatzen dira. Zehitxura daukate likidoek, hemen dagoen ontzi batzuk, ontziaren forma, ez, egiten dugu esperimentu bat, non olio esfera bat igotzen da ontzi batean, bapatean, alkohola, beraz, dentsitateagatik geratzen da behan, botatzen duzu ura, dentsitateak berdintzen direnean, igotzen da esfera moduan. Eta gero, erakusten diegu, naturan, nola zenbat aldiz, ikusten dugun ihintzia landaren gainean, hori, esfera moduan. Hemen, dentsiometro bat egin zuen mutilonek. Gero, tailerra osatzeko egiten dituzte aurkezpenak eta omentzako ariketak. Hori komentatu dut lehen. Eta laugarren mailan pizkat sakondu behar dugu. Beraz, kontzeptu guztiak finkatzeko eta orokortzeko ere egiten ditugu buruketa batzuk, ikasitakoa aplikatzeko buruketa zehatz batzuetan. Ebaluatzeko tresnak, behaketa, ikasleen autoebaluazioa, haiek baloratzen dute talde osoko lana, talde kide bakoitzaren lana eta beraien lana, eta esperimentuen deskribapenak, test azterketa bat jartzen diegu eta klaseko ariketa. Eta baliabide teknologikoak IKT nola erabiltzen dugu? Google Classroom, guztia partetxikatzeko, atasak deskribatzeko, txostenak taldeka egiteko eta partekatzeko, ebalatzeko tresnak partekatzeko, eta Google aplikazioak, Google Docs deskribapenak egiteko, argazkiak, hor ikusi dituzen argazkiak Driven, Google Slides azalpenak presentazioa aurkezpenak egiteko, Google Forms azterketa egiteko, eta gero hau hemen ez nahi sartuko. Badago hemen azalduta, aurkezpen honetan, gero unitate didaktikoa bat txantilloia erabiliz deskribatuta dago, badaukazue hori zuen web horri aldean. Beraz, ere jarri dut nola lantzen diren kompetentzia bakoitza, nola lantzen den proiektu honetan, baina nik uste dut ez daukagula denborarik hemen sartzeko, ez da, beraz. Jarrita dagoenez? Adibidez, ikusten da nola ikasleen arteko giro ona sortzen dena, eta joan nahi dut azken aurreko abitu. Umeen harridura eta barreak oso ondo sentitzeko arrazoi ona, nola ez, eta bakarrik
eskerrik asko esateko joan nahi dut azken zea honetara. Eskerrik asko.